Zenengoa gara, baina bat hori. Bai? Zuri zena? Agirre Martin. Bat aukeratu. Eta amatxo, aukian eseriko. Bai, eser. Zein. Bitu, lehenengo hilaran. Ba, ipuinek gaur egun eta uste dut betidanik garrantzia izan dutela umeengan, baita helduengan ere bai, beste mundu batzuk amesteko aukera ematen digutelako, ezta? Gure eguneroko bizimodutik ateratzeko aukera bat dira ipuinak, eta bestelako irtenbideak eta aukerak ikusteko bidea dira ipuinak. Pentsatu zuen karrotan, zergatik ezin naiz astronomoa izan eta izarrei izena ipini. Barriak tomatearekin izena ipintzea, zergatik ez. Zergatik ezin naiz dragoi baten gainean ipini eta ibili munduan. Printzesa Rosa naizelako, zer rollo. Tauduan gogoratu zen. Ipuina kontatzen badaramat, 19 urte inguru gutxi gora bera. Eta gaur Arrigorriagan egin behar dudan ipuin saioa berdintasuna maite dugulako izango da, bai? 5 urtetik gorako neska mutilei zuzendutako saioa da, gurasoentzako ere bada jakina. Eta zer kontatuko dut? Denetarik pixka bat. Hitz egingo dugu emakume eta gizonek betetzen ditugun rolei buruz, eta rol horiek ere aldatu aldirela, zergatik ez, beldurrez ere hitz egingo dugu eta nola kudeatu, ezakit beste zenbait sentimenduei buruz, maitasunari buruz adibidez, zer den maitasuna eta zer ez den desberdintzeko. Zapata, arroza. Koloa, arroza. Bere logela, bere gortina, bere oea, bere alfombra, dena arroza. Printzesa Rosek ezin dutelako ez ere egin. Oso soineko polita daramate jantzita, baina ezin dira kalera joan jolastera, ezin dute salto egin putzuen gainean, ezin dira sualtzen eta sakontu guztiak, korrika. Makil batekin ez bat abaliz bezala, txitxa jolasten.